Kaixo lagunok, guk laugarren mailakoak gara, eta ni Maialen dut izena. Nik Olatz dut izena. Eta ni Olimpia dut izena. Gaur emango dizuegu goazeneko informazioa eta gero dantza bat egingo dizuegu, espero dugu gustatzea. 2008an ITVko film musikal bat asmatu zen. Goazen deitzen zen. 2.0 telesaila ere asmatu zuten eta pelikula horretan pertsonai asko parte hartu zuten. Goazeneko telesailan gazte batzuk ateratzen dira, eta gertatzen dena da gauzak nola konpondu behar duten eta zer gertatzen zaien. Orain, dantza bat egingo dizuegu